Hau da, testamentu zubilda gero zure ondarekin gertatzen nahi dezun, testamentu batean jasotzen duzun bezala, eta testamentu hori nahi bestetan aldatu dezakezun bezala, podere hauek, edo aurretiazko dokumentu hauek, eozin momentutan aldatu ditzakezu, indarri gabe utzi ditzakezu, noski beti ere zure buruaren jabezean einean. Eta erabakitzeko eta adierazteko gaitasun hori dezun einean. Hau da, hori egiteak ez zaitu betirako lotuta uzten, eta hor jarri dezun pertsonak, gero momenturen batean, kontsiratzen bali badezu, baina ez dezula nahi, ekiz arrazoiengatik, kendu dezakezu, beste norbait jarri dezakezu, podere guztia baliogabetu dezakezu, eta orduan, egoeran arabera ere aldatu dezakezu, edo bere horretan utzi, orduan, aukera hori beti hor dago. Eta hemen zaudenez, zure ikuspegi legaletik edo, zure begirada, abokatu begiradatik, zergatik da hain garrantzitsuago egitea? Askotan ikusten ditugulako guk, buelgoan ikusten dugulako ez egiteak ze kartzen duen. Lehen komentatu dugun bezala, beharrean ez balin mazea suertatzen, alde batetik albiste hona da noski, baino horrek ekartzen du behar hori ez ikustea, ez? Orduan, momenturen batean, esan nahi dut, zuk erabakitzeko gaitasuna, arrazoi askorengatik galdu ezakezu, bapatekoa izan daiteke, egun batetik besterakoa, eta azkenen zuk ja planifikatuta uzten baldin badezu aurretiaz, naizta zu ondo egon, eta igual, lehen esan dugun bezala, inoiz ez dezu erabili beharko, baino planifikatuta uzten baldin badezu, alde batetik, zu zaintzeaz gerora arduratuko dienei lana asko errazten diezu, bai denbora eta ekonomikoki ere, zen kostua ez da, ez aina handia esango deu, eta buru hauste asko, ze egoerak berez sortu dezaken azaratago, beste buru hauste batzuk sortzen dizkizut, askotan ez gaudenak noski familiarizatuta gai hauekin, ez? Orduan, zuk erabakitze horrek, alde batetik, lasaitasun hori ematen dizu, jabadakizula ze gertatuko dan, eta beste alde batetik, zuk ez badezu egiten, eta momenturen batean gertatzen baldin bada, zuk ezin dezula erabaki hori hartu, lehen garaibateko tutore figura hori edo gaur egun, beste termino batzutan erabiltzen danak, epaile batek erabaki beharko du. Eta, karo, epaile batek erabakitzeko, horrek esan nahi du epaitegira jumar dezula, prozesua luzatu egiten dala, lehen esan bezala gaur egun eskubidak alik eta gutxien murrizteko joera dago, baina batzutan egoeran arabera gehiegire izan daiteke, orduan zure beharra erantzuteko nahikoa ez izatea posible da. Eta orduan egoera asko komplikatzen da.